Baina, bueno, ez da gure esku, aste santuen baitan izaten dela, orduan. Aurten ere, taldeetan zerbait prestatu dugu, dezue, orduan, antzezpen egiteko garaia iritsi da, bale? Bi talde elkartu dira, adarrak eta guazen taldekoak, eta ea gustatzen zaituak egin dago. Ados? Darman. Zuek ere parte hartuko duzu, Kaldereroak, parrat! Bi! Kaldereroak, azti! Hiru! Ez jaunegi, ez diru! Lau, ze muzika klase da hau? Bost, zorionari kos. Sei! Zure zeruan, esei. Zazpi, kapela det jantzi. Zortzi, lotxa erantzi. Bederatzi! Hungaria naizetzi! Amar, zoritxarrak, mar. Amaika, lapikoak, kriskitinka. Amabi, mundua dugu kabi. Amairu? Kaldereroak, festa amairu! Festa!